Epalaguno kongetorri lasto txapelen kanalera ongetorre jamertin honetara bueno, demo bat da, beraz hemen aurkitu dezakeguna izango da gutxo gara bere estimazio bat jokoa gulako izango den jakiteko eta guzti hori gainera bueno, gara jokora esan moduz mundatzen garen eta beraz hau den esan da, bueno, gogoratu nahi dut, kanala zuek abeiz dela ezer, euskara dakizun noi eta ez dakizun nahi ere gauza berdina, eta bueno, hau esan daia horrela guaz.
Thank you.
Thank you.
gau izan da den, ez pedo guztoko zen, zure turrangoan gehiago hau.